Guk ingo deu, beak esan nahi duna argitzen, bale? Hau da, bikoiztu ingo deu... Oida, ni bikoiztukoet, zu galderak ingo dituzu eta ni bikoiztukoet. Oida, bale, Andoni, orduan, zu lasai, konektatu berriz, mesez, jarri guztue Andoni pantailan. A ber, ondo ikusten den Andoni, mesedez, hortxe. Orduan, Andoni, nik zuri galdera batengo dizut, eta, bueno, ba, zuk erantzun. Zuk erantzun lasai, bale? Orduan, Andoni, nola ospatuko duzu gaurko finala? Finala benetan ondo pasakoet, kriston birra pila batekin. Jode, ez dakit ez da zesan, pixkat urduri nago. Nolako esperientzia izan da, Andoni? Andoni, nola? Zukuz, zita bat dukeneko zenuke Arkakusorekin? Joe, nola ez, asoko, egunian bi, mesedez. Nora gonbidatuko zenuke afaltzera? Zirku batera, bino zirkuan netxia da, Oinarbira, bai, etorri Oinarbira, Arkakuso, eta jango ditugu langostak. Ez zaizkitu gustatzen. Bueno, ne langosta emako izut. Andoni... Hau da fantasia. Andoni... Iratxe izan dugu duela 5-10 minutu. Ikusi ez du? Ikusi ez, bai, ikusi ez. Guapísima. Guapísima, ez da? Datorren igandean elkar ikusiko duzue azken egutegian, baino Gazteako hilbizilio challenge horretan zuen artean match bat iten zenuten. Zer esan dezakezu horren aurrian? Lofiz indier, iruekin liatuko nintzake, bino bat aukeratu berrun, así que iratxe, I am love with you. Osa, iratxe, ez dakit etxatian treterazten nahi da? Iratxe bain, zuzenekoan dago, bino, bai. Entzuten dit, bihotzean dakat. Andoni, berriz bueltatuko zinateke horrengo denboraldian baserrira? Bai, hombre. Eta galdetzen maliman zuzenekin berriz Axunekin. Eske Axun dala hostia. Bueno, guazen azken zaiekera, hau, flipatiteit. Zegoen benio emongo zenioke Andoni, castingera apuntatzeko zalantzan dabilen pertsona bati. Bueno, zuek lasai jun, dena ondateko da, borrokatu hor boxeoan nik iten deten bezala, asko sonre ditu, eta bukaera nin... eta muxitu asko. Bale, Andoni, batzakit, nik horretzeko nukezen ikusten, hau ezin dela superatu.